Hasieratik, gizarte kohesioko batzordean bi helburu izan ditugu. Batetik, arlo komunitarioan eragitea, eta bestetik, gizarte zerbitzuen kartera osatzea. Arlo komunitarioan, goraipatzekoa da kasino zarraren tabernaren irekiera eta eraikinean egin diren hobekuntzak. Horretaz gain, dolu laguntza ezarri dugu eta kriston harrera ona izan du urte honetan. Aurten ere, dolu laguntzarekin jarraituko dugu. Gainera, bidez zerbitzua ere indartzea lortu dugu. Ordu bat gehiago ematen da zerbitzu hau. Eta sartze aktiboa sustatzeko, Learning programa ezarri dugu adineko pertsonentzat. Eta programa honek erreserba kognitiboan eragiten du. Karterari dagokionez, bi neurri burutu ditugu. Lehenengoa, babesgabetasun egoeran dauden adin txikikoentzako laguntza psikologikoa eta arreta goiztiarra, osakidetzarekin batera eta eskolekin lanetan ari garena, eta ondoren zaintza eredu bat jarri dugu martxan, hauzekin programa askok ezagutuko duzutela, eta bakardade egoeran dauden pertsonei eragiten diena. Honek ere arlo komunitarioarekin eragin handia du, azkenean elkartzaintza beharrezkoa delako. Aurtengo erronketan gizarte zerbitzu karterari dagokionez, eguneko unitatea daukagu, eta hori aurten jarriko dugu martxan, eta horrekin batera ere, etxez etxeko laguntza zerbitzua esleituko dugu. Gainera, aurten, hemen gizarte zerbitzuen ofizina berritara etorriko gera, eta gurekin batera gizarte zerbitzuetan ezarritugun beste programak ere etorriko dira. Horrek ahalbidetuko du herritar guztiei zerbitzu egokiago bat ematea. Helburua garbia da, hondarribitar denon zaintza bermatzea, eta horretan lanean jarraituko dugu.